Kaixo, egunon lankideok, egunon guztio ikusentzuleok, atzo abendua estreinatzeko giro polita izan genuen, goiza hotza izan zen, ez? Baina gero arratsaldera arte iraun zuen eguzkiak eta temperatura desente igo zen. Gaur goizaldean espero genuen fronte hotza etortzea, etorri da une honetan Euskal Herria zeharkatzen ari da. Hala ere, arratsalderako pasa egingo da, bitartean zaparrada botako ditu eta, eguerdi aldera arte eta gainera oraindik ere mardu xamarrak izan litezke. Laizter batean ia mendebaldetik ostartea zabalduko dira, hala ere bitartean elurraren mailak behera egin du eta gaur ia eguerdi parterako 1400-1300 metrotik gora botatzen duena elur moduan izan liteke. Haizeak ez du ipar-mendebaldera aldaketa egin eta beraz arratsaldean ostarte polita zabalduko dira eta eguzki ere saiatuko da apurtxo bat berotzen. Temperatura beroenak atzo baino apalagoak izango dira, baina goiza ere ez da atzo bezain hotza izan da, beraz eguna ez da izugarri hotza izango, arratsaldeko ostarteak aprobetxatu behar, ze gaur eguna bukatzerako berriro ere Bizkaia aldetik hodeitza sartuko du eta gertaliteke gaur gauerdia baino lehen berriro bigarren fronte baten euria sartzea. Termometroetan, hotzenetan atzoko konturik ez, atzo izotza Euskal Herriko paraje askotan bota zuen, gaur hotzenak leku batzuetan gauean izango da gainera, goizean euria sartu baitu, eta beroenak ipar isurian 12, 13, 14 gradukoak, barnealdean ia abenduak ez du barkatzen, 8 Iruñean, Lizarra, Tutera, Bederatzi, Gasteiz 10koak, esandakoa, egun fresko xamarra, busti xamarra, arratsaldean ordu politagoak izango ditugun arren. Bihar beste fronte bat etorriko da, bihar batez ere kosta partean botako du euri gehiena, ostegunean giro euritsua, eta handik aurrera, ostiralean eta batez ere asteburu alderako, badirudi eguraldia egonkortu egingo zaigula.